Kaixo, nire izena Teo da, eta Eliza Kristau Ortodoxoaren parte naiz. Gabonetan ospatzen da Jesusen jaiotza. Justo egun hori baino lehen, 40 egunez barau bat egiten da. Bakoitzak saiatuko da animalitik etortzen den eserrez jaten. Pixka bat baita ere prestatzeko, zeren eta ospakizun oso garrantzitsua da. Egun honetan mesa normal bat egiten da. Gero baita ere, hau justo gure elizan, umeek prestatzen dituzte kantu batzuk edo poema batzuk eta mesa amaitu ondoren batera kantatzen dituzte. Elizan dagoen atmosfera hori niretzako oso berezia da baita ere. Behin mesa amaituta etxera joaten gara eta familiarekin pasatzen dugu denbora. Gero baita ere badaukagu praktika bat eta nire lagunekin egiten dugun praktika bat eta da Gabonak baino bizpahiru egun lehenago etxez etxe joatea Gabon kantak kantatzen. Eta hau bereziki Errumanian egiten den ohitura bat da eta guk hona egokitzen saiatu gara. Zen eta azken batean zaila da Errumanian bezala egitea eta orokorrean hau da Gabonari buruz esan nahi duen guztia.